esatei, bigarren gaur urrakin, Euskaldun Txapelketaren lideratza mantenduta, baina seguro pixkat atxeak abetuta, uste zenuelako gaur nahiko erraz izango zenuela Frankoren kontra. Baina zin izan dezu, nola joan da eguna? Bai, egune gorrain da, bero asko. Hasieran iesaldi intento asko hondi, baina ez da hola iesaldi potenteekin. Eta bueno, nahiko bate hasi dugu ja etumeta, enekoitz metro batzuk intzala. Azkenen harrapau dugu eta etumetako jeitxieran beste korte bat indeu. Lau jungea, Arakama taldekidea Franko Joseba Lopez da ni, baina bueno, seikun harrapau dugu berriz. Eta ja urraki azkeneko igoera honetan Joseba Lopez jarri du ritmoa. Oso azkar igo dugu, ritmo, inorkezto eraso jo. Eta bueno, printzipioz ondo zetorren gutzat, esprinen printzipioz azkarrenan nintzelako grupo hortan, baina bueno, azkeneko kurban antizipau gintzai Franko, aurretik sartu zait eta ezin izan dugu disputa azkenen. Ia erasoi gabeko urrakeko azken igoera horrek, zueko lan egin zenuten edo ofensiba gehiago planteatzen zenuten? Bueno, azkenen nahi ondo etortzen zieten olako igoera bat. Ez geha eskaladore indartsunak igual, eta bueno, hola azkenen bukaeran grupo txiki hortan bizitasun puntuei badauket, eta bueno, ondo etortzen zitzaigun, baina ezin izan da azkenen. Bai, eskerrik asko.